Urkiagatik Sorogainera oinez joango gara. Aldude mendiko babes gunea ezagutuko dugu. Erro, Lintzoain, Mezkiriz, Zilbeti herriak bisitatuko ditugu. Hemen gaude Alfredo Irazeburukin, hemen Sorogain aterpeko arduraduna. Eta, gu mendi handira gan baino lehen, pixka probestuko dugu berekin solasaldi txiki bat egiteko. Egun hon, Alfredo? Egun hon, Erkaitz. Arrasongi afaldu eta lo egin dugu, Mila esker denagatik. Galderatxo bat, hemen ikusi dugu horrelako GR ezberdinak juntatzen direla. Zein dira? Bai, GR 11 eta 12, eta gero pasean urtean markatu zuten 225 ere bai. Zuen zerbitzuak hemen, zein dira? Aterpian. Bazkariak ematen dugu eta gero lo egitea ere posiblea da. Gosariarekin ere bai? Bai. Gosariarekin ere bai, olako pentsio erdiko egonaldiak egon daitezke. Hori da. Ederki. Eta zein demota etortzen da ona? Denetarik. Mendizaleak, artzainak ere, baituztela hemendik behorrak, behiak eta ardiak, eta gero asteburutan eta Iruñako jendea, turistak eta... Iruñatik nahiko gertu gelditzen da, ez dela, eta kotxean iristen etortzen da jendia. Alfredo, nik gaur Urkiagatik nator, baina suposatzen dut hemen ere badirela bertze mendi batzuk egiteko. Zein izango dira? Hemendik igo alda Iturrumburura edo mendi handira, Txasperro, eta mendi politak dira eta ikuspegi ederrak dituzte. Beraz, bada aukera, hemen horrelako mendi desberdinak egiteko. Eta neguan, adibidez? Mendi eskian eta ibiltzeko? Bai, etortzen da jendea Iturrumburura, polita omen da, eskiatzeko, eta gero raketekin eta etortzen da jendea ere. Ados, ederki. Gero ikusitut horrelako megalito batzuk eta hemendikan ikusten aldira, ez dela? Bai, baude kronles batzuk eta dolmen batzuk ere, eta dago markatuta, bidea. Ederki. Mila esker, Alfredo. Aber urrengo batean ikusten garen, eta ni banaie mendia hundira. Egon pasa. Venga, gero arte, aio. Gaurko saioari hasiera emango diogu. Sorogaingo aterpian gaude, Alfredo agurtu, eta gaurko ibilaldia Sorogaindik GR 11 segituta mendia hundira izango da. Eta mendia hunditik gero Auritzera, Burgetera joango gara. Kaixo, Auritz herriaren ondoko pagadi batetan gaude. Nafarroako pagadi masa garrantzitsuenetarikoa da, eta hemendik mendebaldera zabaltzen da Kintoako azalera hartuz eta Artesiagara iritsi arte. Aldude mendiaren izenpean, kontserbazio berezirako eremua da 2005 urtetik. Hemen, Nafarroako Pirineoetako bi eskualde nagusiak aurkituko ditugu. Mendebaldetik datorren eskualde Atlantikoa eta ekialderantz edatzen den eskualde Alpetarra batuz. Beraz, Aldude mendia zubi gisa azaltzen da inguruko babesguneen artean. Mendebaldean Belate baitu eta ekialdean aldiz Orreaga eta Iratiko oihana. Baso, ibai eta ezeguneetako landare eta animaliak dira babesgune honen dibertsitatearen oinarri. Baina gaurkoan, pagadiaren goikaldean kokatzen diren mendi larreetara igoko gara, Linduz gainetik pasatzen diren hegazti migratzaileak ikusteko.
hasi aurretik Gabi Berasategiri galderatxo batzuk egingo dizkiogu. Bera biologoa da, ornitologian aditua eta ornitolan gabinete teknikoko sortzaileetako bat. Kaixo Gabi, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei, bai. Hegazti migratzaileak, hegaztiek migratu ditu dute, nondik nora edo? Baitu, hemen Lindusen zenbatzen ditugu edo estimatzen da uraleetatik honat ugaltzen diren hegazti migratzaileak gutxi gorabehera ikusi ditzakegula. Gutxi gorabehera Polonia, Alemania, Frantzia, Danimarka, Estonia, Letonia eta Europa edo mendebaldeko paleartikotik ugaltzen diren hegazti migratzaile horiek hemendikan pasatzen direla bai. Eta orduan iparraldean ugaltzen dira eta hemendik pasatzen dira zerren bila? Hegaztiak migratzen dutenean egiten dutena zera da, haien elikagaien bila joaten dira. Orain, edo hilabete batzu barru, Europaren iparraldean negua etorriko da, hotza egongo da, agian intsektuek haien aktibitatea jaitsiko dute, eta horietaz elikatzen diren hegazti horiek ospa egin behar dute. Joan behar dute beste leku batzuetara haien elikagaia bilatu ahal izateko. Hauek bi motakoak izaten ohi dira, horra generalean, batzuk joaten dira Afrikaraino eta beste batzuk geratzen dira hemen Iberiar Penintsulan bai. Orduan beste gauzen artean beroaren bila joaten dira. Bai, hegaztia beti mugitzen dira, batez ere, energia bila. Orduan, nondik etorriko lirateke gutxi gorabehera hango aldetik? Hoixe, bai, guk hemen egiten duguna zera da, handikan, iparraldetik edo iparmendebaldetik edo Parisetik iaia etortzen diren hegaztiak puntxu horiek zenbatu egiten ditugu, ikusten ditugu, detektatu egiten ditugu, eta poliki-poliki, astiro, dibisori arte etortzen direnean, hemendikan zenbatzen ditugu, eta hemendikan hurbil pasatzen direnean, haien koloreak, adinak, sexua eta bar, identifikatu dezakegu, baina haien bidaia batez da iparrietik hegoalderuntz. Eta bakarrik etortzen dira, taldeka? Badago denetarik, adibidez, rapakariak, gutxi gorabehera, adibidez, arrano arrantzaleek, haiek bakarrik egiten dute bidaia. Aldiz, zikoinak, amokoak, eta adibidez orain sasoian dauden zapelatzilistor jaliak, taldeka egiten dute haien migrazioa. Haien estrategiak dituzte eta espeziaren arabera. Gutxi gorabehera, 80 espezie inguru ikartzen ditugu hemen, hemen gauden 4 hilabetetan. Askotan ikusten dugu ez, taldeka etortzen direnean V itxura bat osatze dutela. Badago azalpenik hau egiteko? Bueno, mekanikoa da, edo haien ohitura, edo haiek hegoak mugitzen dituztenean, mugitzen duten inguruko haizea, laguntzen dio hurrengoari haize horrek pixkat igo ahal izateko, ez? Orduan, V forma hori egiten duena da hori pixkat energiaren galerazi hori eukitzea, ez? Beste batzuk lerro batean mugitzen dira eta efektu berdina bilatzen dute hori egiten bai. Bide luze egiten dute orduan, atsedenaldiak hemendik hurbil hartze dituzte edo zenbat egin dezakete egun batetan? Egun batetan 300 kilometro inguru egin dezakete edo pixkat erastuntze proiektuetan jakin dezakegu mugimundu horiek egiten dituztena, orain teknologia berriekin edo modernoekin bai sateliteak edo bai GSM delako aparatilu batzukin ikusten da nola mugitzen diren. Orain arte pixkat nahiko ilun zegoen zientzia hori, baina poliki-poliki orain gehiago jakin dezakegu eta haien adibidez itxasenarek egiten dute 10.000 kilometroko bidaiak, beste batzuk, agian 2.000, 3.000, eremu zabala da. Eta gelditzeko aukeratze dituzte, batzuk urarekin... Ezeguneak edo basoak, edo haien babesa eta elikagaiak lortzeko izan ditzaketen ingurumen naturalak. Oso ongi. Eta hemendikan, egun oso ematen duzu hemen, ikusi dituzun hegaztien artetik, zein esango zenuke bitxiena izan dela? Ba, eren egun ikusi genuen, adibidez, arrano
Asia hurbilaren arrano, han ugaltzen den arrano bat ikusi genuen, agila klanga delako edo agila pomarina edo lako oso hegazti bitxi bat bizpairu ikusten ditugula Pirineotan sasoi bakoitzean, ez? Beste batzu, adibidez atzo, bi arrano arrantzale pasatu ziren, edo 300 eta piko zapelaz listrojali, oso leku polita da ikusteko, hemen jende desente gaude gaur, eguraldi polita eta nahiko epela, ze, ipara izarekin, hola, behitzu nola Bai, ratotxo batetarako ongi, baina egun guztia pasatzeko. Egun sentitik 14-12 ordu inguru ematen ditugu hemen, eta, denetarik eraman behar duzu gainean. Bainu jantzia ere bakago, agian 30 gradukin hemen ere ikaragarria da. Karo, itzal gutxi dago hemen dikan. Gaurko saioan, Auritz eta Auritzberri ezagutuko ditugu. Auritzko herrian gaude, eta Auritz beti nolabait ere historian zehar, bai Orregako kolegiataren itzalean egonda, hemendik kilometro bat edo hortxe daukagu Orregako kolegiata, eta gainera bertzaldetik ere, herria sortu zenetik, bideak markatu zuen herriaren hirigunea. Hau da, orain pasatzen den errepidea, baina baita ere garai batean, bai erromatarrek egindako galtzada, Iturizia hemen ondoan zegoen hiria, eta gero Pirinioa zerkatuta ondoren hor bazegoen beste hiri bat Donibane Zaharran, eta betidanik bidea markatu du hirigunea. Etxeak ikus ditzakegu nola daude gaur egungo errepidearen bi ertzeetan. Gainera, bide hau, errepidea, ez da berria, baizik eta arras zarra da, Nafarroko erresumaren garaian egindako errepidea da, eta baita lotura handia dauka Doneiakue bidearekin.
Arbi eta ingurura iritsi gara, Gibelian, Iturrunburu eta Adi lainotartean ikus ditzakegu gure bideak GR11ak hemendikan Txasperro aldera segitzen du. Eta Txasperrotikan, pixkat jaitsi ondoren, mendia handira iritsiko gara. Eta eguneko ze tartetan ikusi daitezke gehien bat? Espezieen arabera, adibidez gu txikitxoak, txolarren tamainako hegaztiak, batez ere goize zenbatzen ditugu. Gu hemen beti ordu solarrean apuntatzen ditugu, gure gizakion, ordutegiak dira... Bai, ez dira hegaztien hori. Naturak beti eguzkiaren orduarekin mugitzen dira. Orduan guk hemen ordu hori hartzen dugu gurea bezala ere, eta eguerdiaren eremura arte edo zenbatzen ditugu. Besteak, adibidez, korronte termikoak erabiltzen dituzten harrapakariek, gutxi gora bera, haien ikusteko sasoi hoberena izaten da eguerdiaren 11-etatik 5 arte, eta gero agian urria partean edo usoak ikusteko egun sentian hemen egon beharko genuke, eta eguerdian ja haien aktibitatea jaitsi egiten da desente bai. Aipatu dugu ezakete oso argi gelditu den, hauek etortzen direla iparraldetik neguari ihes eginez gutxi gora bera. Orduan ze garai izango litzateke edo ze garaietan etortzen zarete hona Lindusa hegaztiak behatzeko?
Bueno, guk hemen ematen ditugu 4 hilabete. Hasi ginen uztailaren 15ean eta egongo gara azaroaren 15 arte. Eremu hortan, 4 hilabete horietan, espezie migratzaile guztien sasoia betetzen dugu. Hasten gara adibidez biru beltzekin eta sor beltzekin, hauek igaro dira haien populazio, Europako populazio guztia. Orain hasten dira zapelaz listor jaliak, aste honetan ikaragarri pasatuko dira, 15.000 inguru, hemendikan Lindusetik, eta gero irailean batez ere arranoak pasatzen dira, zikoin beltzak, eta gero urrian usoak, kubarroiak eta sasoia bukatzeko kurrilloak. Kurrilloek ematen digute hemen ipar-haizea jotzen hasten denean eta batean 10 graduko pena daukagunean, aurreko egunean kurrilloak pasatzen dira eta denok entzuten ditugu eta hortxe hurrengo egunean ipar-haize makala izango dugu eta 4 praketako eguna izango genuke. Ai, ama. Eta, bidaia hau egitute hegoaldera joateko, baina supatzut ere ugaltzeko berriro ere iparraldera joango direla. Ona etortzen zarete edo nolako izango litzateke bueltako bidaia hau? Guk hemen orain zenbatzen dituguna badira helduak eta gazteak. Ugaldu dira eta orduan populazio guztia edo familia kopuruak zenbatzen ditugu. Gero negua pasatu behar dute, lehendabiziko gazti baten bizitzan, lehendabiziko urtea oso zaila da, agian hiltzeko probabilitatea oso altua daukate, eta bueltatzen direnean kontrapasa delakoan denak negu hori pasa dute eta orduan funtseskoa da bueltatzea, ze denok helduak dira eta ugaldu behar dira. Orduan, importantea da hori ulertzea. Eta bueltatzen direnean, presaka eta korrika egiten dute. Agian hemen, Pirineo itxita dagoenean, gelditu egiten dira, baina kontrako bidaian, udaberri edo negu bukaerako bueltako bidaian, buelta egiten dute, baina oso azkar. Zaila da ikusten orduan. Eta haien kompetentzia intraespezifikoa, pixkate haien indartzeko edo postu benetako edo territorio on horiek lortu alizateko. Bale, oso interesgarria. Aipatu duzu, jende desente bildu zaretela hilabete hauetan migratzeko, hilabete hauetan hemen Lindusen, hegaztiak ikusteko. Badago proiekturik edo zer dela eta zaudete hemen horren beste pertsona? Baitu, hau da Linduz mendia eta bada Linduz proiektua ere. Linduz 2 proiektua lehendabizi Linduz bat proiektu bat egon zelako. 2010 urtean hasi ginen hemen sasoi honetan zenbatzen, Nafar gobernuaren proiektu bada eta Auritzeko udalaren proiektua ere, biak bazkidea dira, eta Linduz birako proiektu honetarako ere Aragoiko beste elkarte batekin kontutan hartu da, beste bazkide badaukagu dela Espainiako ornitologia elkartea, eta hemen baditugu kooperazio transfronteriza delakoa ere iparraldeko edo Akitaniako beste elkarte ornitologiko, LPO delakoa, LPO Akitania. Hemen elkarte gara denok eta denen artean zenbatzen ditugu hegazti hauek. Linduz proiektua batez ere bada migrazioaren azterkuntza, bada ingurumen heziketa, hemen eta formakuntza ere, hemen ikasi dezakegu hegaztitaz gauza desente eta batez ere identifikatzen, eta ere ekoturismoa. Garrantzi funtseskoa da hemengo herriak, Pirineoetako herriak, ekoturismoa edo garapen landa garapena sustatzeko ekintza bezala. Eta iraunkortasun modelo bezala, Ze hemen, hegaztien migrazioa naturak egiten den fenomeno bada, eta hortaz disfrutatzea denen ondarea da, Bai. Eta horrekin lotuta, baldago ze ekintza mota edo ze egin genezake ekoturismo horren barruan. Batzut hegaztiak ikusi. Bai. Ekintzen artean badago egun
ate irekiko egunen bat edo bisitaren bat zubatu dalako jendea hurbildu daitekena, badakin jendea hurbilduko dela interesagatik, baina agian horren berri izan da ere aditu ezen jendea ere hurbilduko dela, eta nola jokatzen duzu honekin? Gu hemen gauden 4 hilabeteetan, hau zabala dago edozein etortzeko, guk hemen materiala daukagu, aditua gaude, eta Edonorri esplikatzen diegu pasatzen diren espeziak. Ere sare sozialetan adibidez, Twitterren, @abildua Birdi Linduz delako Twitterren edo Migración Atlántica delako Facebooken zabaltzen dugu gure egunerokotasuna, zenbat hegazti pasatu diren, edo ze asmoa dagoen gure esperientziaren arabera. Adibidez baditugu iztari dezentez, urria partean badaude jendean on hurbildu egiten dela eta ipar-haizeen aldaketa Usapalen migrazioaren informazioa lortzen dugu eta erabilgarria da denentzat ere, eta batez ere turismo giroan edo ekoturismoan jakiteko egun polita dagola edo agian Iruña herritik zatoztela eta hurbilduko naiz, baina ze guralde egingo du, eta hemen egun sentiatik Irunabarrera arte gaudenez, ez dago pastor del Gorbea dolako, hemen gaude eta badakigu peto-peto ze guraldia daukagu, eta badago jendea tostetena hemen turismo mailan tortzeko edo eta gazti mordo ikusi daitekeen momentua daude eta jendea hurbiltzen da eta hor bezala adibidez. Hementxe dugu Mikel Gaztelu, Auritzeko zinegotzia. Eta, berez, oraintxe bertan ez gaude Auritzen, baizik eta Donostin gaude. Hemen daukagu gure gibelean San Bizente eliza, baita abuztuak 31 karrika. Eta bai Donosti eta baita Auritz daukate harremana edo mankomunean kontu bat, ezta? Bai, izan da, esatik 1813 Eustailan, Ibañe eta gainean, mendatean eta mendian haietan egon zen batalla oso handi bat, eta alde baten eta beste aldean frantsesak eta inglesak, inglesak eta portugesak. Usten dut 6 egunetan, han egon ziren tiroka batzuk besteren kontra, eta frantsesak nahi zuten sartu Iruña laguntzea. Bai. Eta inglesak, hori gelditu nahi zuten, baina hasieran frantsesak pasa ziren horrela, baina gero Sorauren gelditu zuten. Eta handik, mudara bukatuta, Wellington Graham generala, etorri zen Donostia, eta orduan Donostia txikitu zuten, eta zutan jarri, eta horregatik da harremana, handik ondera etorri zirako. Bai, guk pixko bat kontekstua ulertzeko, 1813an, Gerra Napoleonikoak, berez ja 1883an, konbentzio garaian, egon ziren liskarra ezberdinak egon ziren, baita Auritzen sartu ziren, baita inguruko Pirineoko herri guztietan ere sartu, baina 1883an, hor ditugu Gerra Napoleonikoak, eta berez Wellington generalak, bera inglesa, Portugaletik sartu, eta gero peninsula guztia zerkatu ondoren, berak saiatu zen nolabait ere Pirineotara iritsi, eta Pirineotan berez Frantzia atakatu. Iruña, oraindik ere Iruñan hor frantsesak hor ziren, azken finean Iruñako hiria erabat gotorleku potente bat zen, hor bat zaukaten beren zioela, zaukaten beren arresiak eta orduan Wellington generalak nolabait ere Pirineo guztian sartu zituen beren tropak, eta berez baita gotorleku ezberdinak eta behatoki ezberdinak eraiki zituen. Beak lehenengo gudan, konbentzio gudan hasi ziren gotorlekuak egiten. Eta, orain Horitzeko inguruan, dago 5 edo 6 gotorleku, eta, ez dakit esaten dira,
trintxerak. Klitxerak, bai, lubakiak. Bai, lubakiak. Eta ez dakit zenbat kilometro lubaki daude. Ikusten dira, eta horregatik trama Carlos Sousa hasi ziren horretaz lan egiten eta begiratzen ze aurkitu daikean. Eta, bueno, aurreratu dute. Han abitzen dago erakusketa txiki bat, kulturetxean, eta daude balak eta armak eta, bueno, poliki aurreratzen ari dira. Eta, nolabait, jendeak hartzeko, Auritzea eta Mendia esatik, han ekonomia nahiko larri dabil. Bai. Orduan, pentsatu genuen, udaletxekin eta egiteko BTT eta ibilbideko batzukan, gotorlekuk eta natura, historia eta kirolak dana batean jarri. Eta, bueno, hori da gure helburua. Bai, ez azken finean, da Pirinioetan aurkitzen ditugun ondare nagusiak horiek dira, ezta? Bai, natura, baita kulturare, eta kasu honetan historiare erabili duzue produktu turistiko bat sortzeko. Hori da, bain dela 200 urte baino gehiago pasatu ziren gatazka horiek eta pixke bat gogoratzeko, hor aurkitzen ditugun aztarnak ere berreskuratzeko, horko gotorlekuak, horko lubakiak, hor aurkitu diren balak eta gauz horiek, eta horiekin dena orduan produktu bat egin duzue. Hoixe, eta interneten dago Errak Pirineos, eta han barruan dago Ruta Wellington. Han deskaratu laike ibilbide guztiak, eta planoan daude puntu batzuk kodigo QR, eta horrekin han informazio guztia dago, eta buelta ematen sartu laike QR hortan, eta esango dute nola izan zen guda, nola gudariaren bizitza, komunikazioa nola ziren, hango historian dana erakusten da, ikusten da hor. Eta, pasaia zoragarrizkoa da, bakizute. Bai. Eta orduan, denbora ona falta da, bakarrik, zatik. Han ere, lainoak sartzen dira. Baina, segurazki ere, gerra garaian ere lainoa egoin zen ere. Bai, egun hartan laino asko zen. Bai, egia da. Egun hartan ez dakigu nola hiltzen ziren bat bestea esatik, ez zuten ikusten. Bai, berez, Wellington noski baita badauka bere diarioak eta berak egunero idazten zuen, kontua eta nola zebilen beren gerra kontuak eta bai egia da, Pirinioetan, nahiz eta udan egon, berak behin eta berriro aipatzen ditu lainoak, urie, hotza, batez ere hotza. Bai, izatek. Han egon ziren Eskozia soldatuak, gudariak, eta gonakin, eta hola, eta ez dakit nola aguantatu zuten, baina, hori holakoa ziren gerrak, garai hartan. Gaur egun beste moduko dira, baina azkenean desastre. Bai, azkenean emaitza beti berdina da. Beti berdina da. Batzuk irabazle eta besteak lurpeatu. Eta irabaldeak ala ere sufritu behar. Bai, hoxe. Eta noski herriak. Zertaz, Auritz ere, garai hortan, gaur egun badakigu Pirinoko herrien biztanleriak gerota, gain bera daie ez, gerota gutxiago, baina bai egia da, holako gerretan eta horrela, biztanleria ia erdia baino gehiago hil ziren. Bai, eta baita ere, janariak eta denak, esatek, armadak dena harrapatzen zuten. Lapurtu, ebatxi... eta gitxo, eta ordaindu ez. Noski. Harrapau eta ies egin. Eta nola tanta sortu zen ideia? Nola utilizazioa zolako produktu bat asmatzea edo egitea? Bueno, txiki teletxea, gure alkatea, eta beti pensatzen ari da, gauzak. Eta gu, nolabait, behar laguntzen dugu. Eta, hain beste idea badator, linea P, bunkerrekin. Bunkerrak, bai, noski hau ere, Franko garaian ere, hor Pirineo guztian egin ziren hormigoizko gotorlekuak, bunkerrak eta...
Bueno, hori nahi dugu, jendea ekarri, gaur egun dakagoan Lindusen, gotorlekuan, hegaztiak pasatzen ari dira, eta han dago, nola izan dira. Beatokia eta bar, ez? Bai, eta, nahi goratzen, naparra dira ere, han daude kontatzen. Eta da hori da Europar programa bat. Eta gu bere burua. Hori da, hauritz nola mugitu, nola aurreratu, nola aztertu, eta hori da gure helburua. Kasu honetan ere, baita epatu behar da, produktu hau garatu duen enpresa, Trama izena du ez da? Bai, eta bunker bidean baita ere, berak dira. Han ere bakagu Iturisa, Ramar herri bat, eta han ere lantzen ari gera, eta azkenean Nafarroko gobernukin laguntzakin eta gure bultzakadakin, poliki, gauzak egiten ari gira. Bai, gainera ez dela beste turismo mota bat, alde batetik baita Gerra-Mekarekin eta Gerra-Mabiekin eta batera baita da kirola edo mendien ibiltzea bultzatzen duen olako turismoa, baina baita kasu honetan ere historiarekin lotura zuzena daukan. Horixe da. Ikusiko gu ze emankizunak aterako dugu hortik. Gainean askire baita ere, ibilbideak azkenean ere lotu behar ditu Auritz eta Donosti. Hori zailago izango da. Zailago baino, hori da intentzio, ezta? Horitzetik Donostia ibiltzen etortzea, 125 kilometro daude. 125 kilometro. Izanen zen ibilbide bat, kasu honetan Wellington ez, baina bai beren tropak egindako ibilbidea. Bai, bezatik. Ibili ziren Bastanen, hemen Hernanin, Irunen, hemen inguruan, milaka Portugal eta inglesak eta eskoziarrak ere. Hemen, Donostien, Royal Scots. Royal Scots. Berez gaina bazaukaten hemen ere beren ingerria eta guzi. Bai, baina hori ez da, hori da karlistaren guda. Ados, orduan hemen hago naski jerri bat, inglesen hilerria deitzen dena, baina hori orduan da... Karlisten... guda. Horratzean dago, gazteluan. Baina, garai hartan, Royal Scots daukate bere kuartelak Edinburgon. Eta han daukate museo bat, eta han sartzen batzea, lehen gauza ikusten duzu da Donosti. Storming of San Sebastian. Eta han ikusten da, Donosti? Eta, hori da historia eta, jakin behar da. Jakin behar da, hori da kultura azkenean. Da historia jakitea. Eta handik, zeo zer ikasten badezu, zer egin eta zer ez egin, hori oso ona izango da denontzat. Bai, azkenean gerrare behar du beste ikuspegi bat, ez bakarrik garaiak edo garaituak izan zirena, baizik eta azkenean ere ze suposatzen duen gerra bat, hau da, desastre hutsa. Bai, egia da. Eta Espainiantzat bentsat desastrea handia zen, zatik Fernando Zazpigarrena etorri zen. Eta bakigu, denok bakigu ze izan zen hori. Totalitarismo absoluto. Jangoikoaren erregea. Hoi da. Eta hori bitu Frantzia, errepublikakin. Hoi da, mi esker, Mikel. Zueri eta Donostia etortzegatik. Eta, nahi dezunean, zeo zer gehiago ikasi Auritzen gainez, edo Auritz, Eusperri, han inguruko herrin gainez, han gaude, eta bakizu alkatekin hitzein. Mi esker. Eta gu laguntza emateko prest gaude beti. Gu orduan ja Auritzera bueltatiko gara. Mi esker.
Hemen ere gibelean Auritz berri ikusi dezakegu, eta antxe gure saioari amaiera emango dion herria, Auritz. Guk orain, mendia hundio eta mantxo Auritzera jetxiko gara, Burgetera jetxiko gara. Hemen ikusten aldugun bezala, gaur etapari amaiera ematen diogun Auritz Burgete 500 metrotara daukagu, eta hasiera eman diogun Sorogaina aterpea 9,5 kilometrotara. Hemen ere bertze seinalizazio mota bat aurkitzen dugu, xuri eta berdez markatzen dena, Mendi Federakundeak baditu 3 marka edo seinalizazio homologatuak. Alde batetikan xuri eta gorria, ibilbide luzeak direnak, beste bat xuri eta berdea, hauek herribideak, SL edo herribideak dira, ibilbide motzak dira herrien inguruan ematen direnak, eta bat faltako litzaiguke xuri eta horia, PR edo ibilbide motzak direnak. Egunean egiten aldiren ibilaldiak, baina guk gure bidea segitu eta Auritzera bagazi. Hemen ematen diogu gaurko saioari amaiera, Sorogaingo aterpian hasi garen etapa, Arbileta pasa, Txasperro, Aldaparri, Mendiaundi, Atalozti lepoa eta GR11aren bitartez Auritzeraino iritsi gara. Bertan 10 kilometroko luzera duen ibilbidea egin dugu eta 350 metro desnibel positiboa. Eta etortzen den jende horrek eman behar aldu etorriko delaren berri, edo agertu daiteke hemen egoten zarete asteko 7 egunetan orduan? Hori da. Hemen ematen ditugu 4 hilabete jarraian. Beti bisibilitatea egon da. Hemen belaino edo langarra egotekotan jaitsi egiten gara, baina bisibilitatea egon da, beti egongo da hemen jendea esplikatzeko pres eta migrazioaren datuak lortzeko pres. Funtsezko da, ikerketa hauek, long term delako ingelesek esaten duten ikerketa da, ez? Zer aztertzen dugu, guk gaztiak apuntatzen ditugu, eta ikusten duguna da haien populazioak edo haien mugimenduak, ez? Hemen ikusi dezakegu aurreratu edo atzeratu egiten dituzten den bidaiak, planetaren ingurumen aldaketa edo berotasunaren ondorioa dela medio edo, eta haien populazioak. Adibidez Europa mailan, gure landak edo gure nekazaritza edo gure basoak nola kudeatzen ditugun, pixkat hegaztiak edo ornodun hauek esaten digute ze nolako aldaketak edo nola adaptatzen diren aldaketa horiei. Eta guk egiten duguna da, atzematen da pixkat 20 urteko ikerketa horien bidez, izango dugula tresna edo kudeaketa tresna bat edo zen mailetara joateko eta behitu aldaketa hau ditugu, nola kudeatu dezakegu gauza edo bestea, ez? Eta ongi goaz edo ez, edo ingurumenen aldaketaren tresna bikaina da, eta hemen etxe ondoan iaia dakagu. Karo. Eta 7 egun horietan horren beste orduz, beti esaten da 2 begi baino 4 ikustu dutela,
laguntzarik jasotzen da, norengandik jasotzen duzu laguntza, nor hurbiltzen da zure begi hoiei elkartzeko? Talde profesional bat gaude, Nafar gobernuaren laguntza daukaguna pixkat hemen egoteko profesional moduan, eta gero ingurumen mailan interesa duen jendea hurbildu egiten da. Aurten ere martxan jarri da voluntarioen programa bat, eta etorri da bai Madril, bai Katalunia, eta beste komunitate autonomikoen jendea batez ere gazteak, eta naturarekiko interesa duen jendea. Herriatik ere, Auritzetik gazteak igotzen dira, eta jendea informatzeko, zenolako giroa dagoen, eta pixkat ikusteko, bai. Eta borondres izateko, ezagutu behar duzu gaztiak, esan duzu irakasten duzuela ere, baina suposatzen dut... Ez da beharrezkoa, ez. Ez. Edonor etorri daiteke. Edonor etorri daiteke, bai, eta, hemen ikaragarrik ikasten da. Ordu asko ematen ditugu, eta orduan, haien ezaugarriak hasieran batez ere putreak edo sailak ikusten dituzu, baina purka-purka begiak egiten dituzu, eta, haien ezaugarri ezberdina, pixkat aztertzen zoaz, eta buru-buñoa esazten. Oso ongi. Benetan interesgarria kontatu diguzuna, Gabi, mila esker zure denboragatik, eta ez ditugu denbora gehiago kenduko berriro itzuli hegaztia begiratzera. Zuei, bai, mila esker. Eskerrik asko. Europako mendebaldeko ibilbidea erabiltzen duten hegazti migratzaileentzat Aldudeko mendilepoak oso pasabide garrantzitsuak dira. Besteen artean Lindusek behatoki bikaina eskaintzen digu. Iparraldetik datozen hegazti migratzaileek betetzen bai dituzte hemengo zeruak. Atzean utzi ditugu Lindus 2 proiektuko partaideak. Egun osoa emango dute zeruari begira hemendik pasatzen diren hegazti migratzaileen datuak biltzeko. Gu aldiz bagoaz. Hurrengora arte. Auritzberri Erroko udalerrian kokatuta dago, eta Auritzeko kasuan bezala, hemen errepideak, garai bateko bidea, gaur egun errepidea dena, markatzen du hirigunea. Hau da, baita, herriko etxeak bidearen bi ertzetan kokatutak daude.
Eta hementxe, Auritzberriko Eliz Berrian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.